Kaixo, ongi etorria. Taula hau betetzerakoan suposatuko dugu lehenengo bi zenbaki hauek biribilduta daudela, beraz informazioa galdu dugula, eta orduan prozedura desberdina da adibidez beste hiru hauekiko. Pentsatuko dugu zehatzak direla, beraz zenbaki errealekin arituko gera eta informazioa saiatuko gara behintzat ez galtzen. Orduan, hortarako zer ditugu? Hiru formula. Hasiko gera bi hauek erabiltzen eta ezin ditugunean datuak atera, honea etorriko ginateke. Hasiko gera lehenengoarekin. Alfaren kosenoa 0,25. Kosenoa baldin badakigu, zein ateako genuke? Hau, zergatik? Kosenoarekin atea dezakegulako sinua zenbat den. Horrela egingo genuke. Sinua, ez dakigu zenbat den, kosenoa bai, 0,25 ber bi, berdin bat. Orduan, hau pasako dugu, kentzen. Ber bi. Ber bi dago, beraz, bestaldera errotzen, ezta? Eta hau, kalkulagailuan sartuko dugu. Kalkulagailu hauek nahiko onak dira, bai hau eta bai beste hau. Orduan, sartzerakoan ea ze ematen digun. Hamabosten erro kuadroa zati lau. Baina esan dugu biribilduta zegoela, orduan guk hori ere biribildu egingo dugu. Emango diot teklari eta atatzen zait hau. Alfaren sinua dela borobilduta, 0,97. Orduan, atea dugu, hau dela 0,97. Ondo goaz, ze bi hauek ezin dute izan bat baino handiagoa. eta tangenteentzat. Tangenteentzat hau erabiliko genuke. Ditugulako bai sinua eta bai kosinua. Orduan jartzen dugu tangentea berdin, sinua goian, 0,97, zati kosinua, 0,25. Eta ateratzen zaigu 3,88. Orduan, lehenengo egin dugu. Orain bigarrena egingo dugu. Tangentea dakigu, orduan hau ez dugu erabiliko, ze hemen bi faltako litzaizkiguke hona etorriko gea orduan. Tangentea baldin badakigu, honekin kosinoa ateako genuke zuzenean, jarriko dugu. Tangentea ber bi, orduan da 3,5 ber bi gehi bat, berdin, bat zati, alfaren kosinoa berdin. Orduan, hau bakarrik utzi behar dugu. Orduan, bakarrik uzteko, zein behar dugu? Zatitzen dauna, bidertzen pasa. Orduan, pasatzen baldin badut bidertzen, dena bidertu behar dut. Eta orain, parentesi hor pasatuko dut zatitzen. Parentesia kendu diot, ze badakit hemen zatiketa dela eragiketa nagusiena. Bukatu dut isolatzen edo bakantzen, ez, ber bi dago, orain pasa behar dut errotzen. Eta ea zer ematen dun. 2 bider berrogeita hamairuren erroa, zati 53. Baina esan dugu biribildu egin behar dugula. Ematen badiote honi, atatzen zait 0,27. Orduan, kosinoa izango da 0,27. Sinuarentzat argi dago zein erabiliko genuken, ezta? Edo hau, edo hau, biak balio dute. Hemen, egin beharko dugu ber bi eta gero kentzen pasa, edo hemen biderketa sinple bat. Orduan, honea etorriko naiz, errezagoa delako, ezta? Orduan, izango litzateke, alfaren sinua zati kosinoa zenbat da? 0,27, berdin, eta tangente 3,5. Zer egin behar dugu? Zatitzen duguna bidertzen pasa. Eta ematen dugu 0,95. Formula hau erabili ordez, hau erabili izan bagenu, behar bada zenbaki hau ez litzateke ateako. Zerbait aldatuta, biribildu dugulako. Informazioa galtzen dugunean, segun eta ze formula erabiltzen dugun, ez da zehatz ateratzen. Orduan, zer egingo dugu hemendik aurrera? Informazio hori ez galtzeko? Ba, oso zehatzak izan. Eta ez dugu inoiz biribilduko. Egingo duguna beti izango da zenbaki erreal hori kalkulatu. Orduan hasiko gea lehenengoarekin. Sinua bakarrik dakigunean, derrigorrez erabili behar dugu formula hau. Beste formulak ez dute balio. Orduan, ordezkatuko dut bi zazpiren sinuaren ordez. Bi zazpiren ber bi gehi alfaren kosinua ber bi berdin bat. Berreketa egin beharko dut, 49ren. Orain, batutzen dagoena beste aldera kentzen pasatuko dut. Eta kenketa hau egiteko biek izan behar dute izendatzaile bera. Orduan jarriko dut horrela, ezta? 49, eta da 49 ken 4. Orduan, berretzen dagoena beste aldera errotzen. Jartzen dut horrela, errotzen, 49 ken 4, 45 dira, eta behean 49. Deskonposatu egin beharko dut, ezta? A ber, zer egin dezakedan. 45 zer da? 3 ber 2 bider 5. Edo nahi baduzu, 9 bider 5. Eta behean, 7 ber 2. Nola gelditzen zaigu? 2 zati 2 bat, orduan, zazpiko bat kanpora, 3 ber 2, 2 zati 2, hiruko bat kanpora, eta barruan 5. Orduan, hau izango litzateke kosinua. Tangentea falta zaigu, sinua eta kosinua baldin badakigu, formularik errexena hau da. Orduan jarriko dut sinua, bi zazpiren, zati, kosinua, orduan hori izango litzake tangentea, hemen jarriko dut. Orduan gogoratzen zera, bietan baldin badago zati zazpi, zati zazpi, kentzen ditut eta gelditzen zait horrela. Bi zati, hiru, bider, bosten erro kuadratua. Hau arrazionalizatu egin behar dugu. Orduan, hori nola egiten zen, gogoratzen zera, ezta? Bidertzen dugu zenbaki berdinarekin. Ezta? Bosten erro kuadratua. Eta goian ere bai. Orduan, nola gelditzen da behekoa? Ba, goikoa zenbakitzailea hola baldin bada, behean bosten erroa bider bosten erroa, bost ber bi ate egiten da. Izango litzateke horrela. Errepasatzea egia da, Honekin arrazionalizazioa eta gogoratu behar dugu. Orduan, hau izango litzateke tangentea. Kosinua dakigunean, bide berdina jarraituko dugu. Lehenengo formula hau erabiliko dugu, eta gero tangentea kalkulatzeko beste hori. Hasiko gera. Alfaren sinua ber bi, gehi eta kosinua da bieren ber bi, berdin bat. Ezta? Ordezkatu dut, ber bi jarri behar da. Orduan, ber bi egiten badut, gelditzen zait lau bederatziren berdin bat. Batutzen dagoena beste aldea kentzen. Bat ken lau bederatziren. Kenketa egiteko izendatzaile berdina jarri behar diet. Lehen bezala. Bederatzi, bueno, jarriko dut bederatziren eta bederatziren. Hobeto ulertzeko, nahi baduzu. Orduan, behean bederatzi jartzen badut, zenbakitzailean ere bederatzi. Nola gelditzen zaigu? Ba, hemen jartzen dugu berretzaileena errotzen, eta hemen bederatzi ken lau bost, eta behean bederatzi. Bederatziren erro kuadratua dakigu zenbat den, 3. Orduan, izango litzake horrela. Ez dugu arrazionalizatu behar. Orduan, sinua badugu. Tangentea jakiteko erabiliko dugu formula hau. Jarriko dut. Tangentea, berdin, goian sinua, sinu hau da, behean kosinua, eta zer gertatzen da? Biak dutela zati hiru. Kentzen ditut, eta ze gelditzen zait? Goian bosten erro kuadroa, eta behean bi. Horra, Hau ere badugu. Tangentea bakarrik dakigunean, bi hauek ez digute balio, hona etorri behar dugu. Orduan, hor ordezkatuko dugu kosinoa kalkulatzeko. Jarriko dugu orduan. Tangentea ber bi hori, ez da? Kopiatzen dut zenbakia ber bi, gehi bat, berdin bat zati alfaren kosino berdina. Orduan, hau berretzerakoan gelditzen zaigu goian 3, behean 9, gehi bat, berdin bat zati, lehengoa. Hau uste dut ez dela esplikatu behar, gogoratu behar duzu bestela nola egiten dian berreketak. Hau simplifikatu daiteke, orduan gelditzen zaigu heren bat. Eta batuko dut honekin. Orain jarriko dut baita ere 3, eta goian ze jarri behar diot? 3. Gogoratzen zara, ezta? 3 zati bat, bider 3. Berdin, bat zati, lehen bezala, hau batuketa egin daiteke, 4 heren, berdin. Honen iritsi geanean, kosinoa bakandu egin behar dugu, orduan pasa behar dugu, zatitzen da hona bidertzen. Orduan geldituko litzake horrela, ezta? Kosino berri. Orduan, zatitzen da hona bidertzen baita ere. 3 bider bat, 3. Eta goian bidertzen ari da halako, pasa behar dugu zatitzen. Iristen ari gara, ezta? Berreketa, bestaldera, erroketa. Eta nola gelditzen zaigu hori? 4 errokoadroa bakigu zenbat den, 2. Orduan, hau da zenbakia. Jarriko genuke kosinoa hau. 3 erro, biren. Eta dakigunean kosinoa eta tangentea nola joango gera? Zein da errexena? Ba hau, ez da? Hau ere erabili daiteke, baina nik uste dut hau errexagoa dela oraindik. Orduan jarriko dut. Sinua zati kosinoa, bakigula dela 3 erro zati 2, berdin tangentea, hau da. Zatitzen dagona, bestaldea bidertzen, gutxi falta zaigu ja, Bueno, jarraitu dezagun. 3ren errokoadroa bider 3ren errokoadroa da, 3 ber 2ren errokoadroa, beraz, 3. Eta behean dugu, 3 bider 2. Zer egiten dugu? 3ak kendu, eta gelditzen zaigu behean 2, izendatzaile bezala, eta goian zerbait jarri behar da dugu, ezta? Gogoratzen zea, jarri behar da bat, ezin dugu jarri 0. Zero zen bider bat egiten. Orduan, sinoa izango litzateke erdi bat. Eta horrela bukatuko genuke. Ba, ariketa hauekin ondo ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur!